Urte asko atzera bota, eta neandertalak eta hortxe homo sapiensak zer gertatu zen, Kantabriko kostalde horretan eurekin, baditugu datu barriak, horri buruz. Hori da, behin baino gehiotan hitz egin dugu, neandertalak eta gure arteko elkarrekintza nolakoa izango ote zen, eta guain datu zehatzak dauzkagu, eremu kantauriarrean zenbat denbora izan zuten, elkarbizitza hori zenbatekoa izan zen, ezta? Eta egin dutena izan da, hasi Euskal Herritik eta Asturiaseraino dauden aztarnategiak bi espezieak bizi izan zirenekoak, hango aztarnak hartu eta zehatz-mehatz datatu noizkoak diren. Hori guain arte, egin izan du da, baina orain erabili dituzten horra saltzen dian kobazuluak dira justu neurtu dituztenak, hor egin dute zorrotz metodologia batekin lehenengo aldia dela hemen aplikatzen dutena, noiz bizi izan ziren espezie bat eta bestea, eta adibidez konturatu dira batzutan gaizki egotzita zeudela, nor bizi izan zen leku horretan. Askotan esaten duguna, eta zurekin hitz egin da askotan eta oso garbi geratu zaigu hau, aurrerapen teknologikoek aurrera egin ala, aurretik geneukan aztarna bat, agin bat, buru bat, kasu honetan janarien aztarnak, animalien ezurrak, hobeto datatuta, pentsatzen zena, ez dakit, homo sapiensen leku ezana, bagian neandertalarena edo alderantziz. Marrazkiekin gertatu izan da, bezala baino getan aipatu dugu ez, leheno pentsatzen zen sapiensak bakarrik zirela gai marrazki mota batzuk egiteko, eta gero ikusi zuten garaiagatik neandertalenak izan behar zutela. Datazio horiek guztiak egin dituzte inoiz baino zorrotzago, eta ikusi dute 1000 urtez bakarrik egon zirela neandertalak eta sapiensak aldi berian eremu osoan. Horrek esan nahi du apenas izan zutela elkarrekintzarako aukerarik. 1000 urte entzun da? Bai. Asko eman dezakelako 1000 urte, baina ez da ezer. Ez da ezer, populazioa sakabanatuta zeuden, bakoitzak zeuzkan bere kultura eta bere ohiturak, eta orduan bat egitea oso zaila zen. Badakigu beste toki batzutan baietz, eta hibridazioak ere izan ziren, eta horren ondorioz dauzkagu guk neandertaletatik datozkigun geneak. Badaukagu haien zati bat, ez dira era bat desagertu. Baina leku batzutan baita badakite neandertaleak desagertzearen arrazoia izan zela, gure arbasuak tokiak kendu zietela edo baliabideak kendu zietela, lehiatu egin zutela edo gaixotasunak transmititu zizkietela. Hipotesi horiek guztiak zen neurritan eragin zuten ez dakite, baina bai ordezkatu egin zituztela batzuk besteak. Hemen ordea etzan hori gertatu. 1000 urte denbora gutxigi da, benetan gure arbasoak, homo sapiensaiek, tokiak kentzeko neandertalei. Beste arrazoien bategatik desagertu ziren. Eta orduan, beste askotan gertatzen den bezala, ikerketa honek bidea irekitzen dio beste bati. Eta da, espaziren horregatik desagertu, zein izan zen arrazoia. Eta hor ikusi dute oso garrantzitsua dela lekuko kondizioak ondo ezagutzea, sakon. Eskala txikian gertatzen dian gauzak ez direlako beti bat etortzen eskala globalian gertatzen direnekin. Orduan, historia globala gutxi gora bera eta puzlaren piezak elkartuta ari dira osatzen, baina hemen, justu hementxe, dala Europatik aztarnategi gehiena dauzkana bi espeziak erabilitakoak izugarri aberatsa da, eta hori onartuta dago, Europa osoan eta munduan, ez da? Hemengoa ondo ezagutu behar da jakiteko benetan historiaren zati hori nolako izan zen. Badaukazue gaitasuna, honelako kontuekaz berbetan hasten garen, hau zabalik geratzen naiz, txikitasun hori ez da? Zelan atzeraino joan gaitezken, ikerketa berriekin, gero ariketa berdin egingo dugulako esate baterako Martera doan misioarekin, milioika urte atzera egiteko gaitasuna dagoelako bertatik sortzen den informazio horrekin. Ikaragarria da, orain iritsi gara, askotan hitz egin dugu gainera, oso ikuspegi evoluzionista honetan, egon garala gizakiok, gu gara aurreratuak, atzeratuak dira neandertalak, ez dala horren besterako, ez hemen azkanien evoluzio kate bat izan dela. Bai, eta oso adarkatua eta gurutzatuta dago, ez? Orduan, horrelako ondorioak ateratzea normala da zure aurreritzien arabera interpretatzen dituzulako datuak, baina gero eta garbilagoa eta zorrotzagoa da metodo zientifikoa, eta orduan aurreritzi horiek, denborarekin eta benetan zorroztasun zientifikoak ala eskatuta, garbitzen nahi dian neurrian, beste modu batera interpretatzen dira. Gauza bera gertatzen da, adibidez, ikuspegi
androzentrista eta matxistatik begiratu duta, horrela interpretatu da orain arte baita garai hori, eta gaur egun berrirakurtzen nahi dira guztia, eta adibidez, ikusi dute kobazulo batzutako marrazkiak segurazko emakumezkoak egindakoak direla. Eta zeuzkaten funtzioak ez zirela, lehen uste zen bezala, hain bereizitua gizonezkoa gandik etzeola, hain bereizita batzuen eta besteen rola, ez? Generoaren arabera. Esaten gabiltzen, haze garrantzitsue aurrerapen teknologikoiek eskaintzen duten pista barriak eta begiradak eusten duena. Ondare arkeologikoa, kantauri kostalde horretan ikaragarria, animalian ezurrak datatu dituzte beste gai batera saltatu aurretik. Ana, karbono 14 super aurreratu batekin, hau zelan egiten da? Bueno, egin dutena izan da, iragazi eukizitzazketen kutsadura guztiak, kentzeko beste garai batzuetatik erantxitako material horiek eta benetan datatzeko ze garaietakoa dan zehazki, ezur hori, kasu horretan ezurra zalako. Karbono 14 bakarrik erabili daiteke arrasto biologikoekin eta garai jakin batera arte. Oso atzera juteko ez du balio. Horretarako beste metodo batzuk balio dute. Baina karbono 14arekin beste guztiekin bezala gerta daiteke kutsadura eotia eta horrek eragitia eta katxak ematia datazioan. Orduan, gaur erabili duten metodologia honekin, esan dute, mugarri bat jarri dutela, eta egongo dela ikerketa honetaraino arteko bat, eta hemendik aurrera beste. Adi jarraitu, beharko dugu, ikerketa honek dakarrena. Hemendik aurrera beste bide bat zabaltzen delako. Esan dakue, homo sapiensa agia ez da izan erantzule bez, neandertalaren desagertzeaz, hemen, 1000 urteko tartean bakarrik biziraun zutelako batera. Hori da.